Proposatu berri da 2016rako aurrekontu legea. Espainiako gobernuak proposatu berri du estadurako, eta eztabaida eta kalapita berehala sortu da lege honen inguruan, hainbat arrazoi edo mahai gainean jarrita hauteskunde giroan egindako proposamen bat dala, azkarregi egin dala, datorren hauteskundeen ondoren aterako dan gobernua baldintzatu nahi duenik ere badago, baina gure ustez, aipatu ez dan gai bat ere badago hemen tartean. Bizi dugun egoera honetan, gainera funtsezkoa dana eta aurrekontu batzuetan behar beharrezkoa dana aintzat hartzea. Eta eredu ekonomikoari buruz eta garapen ereduari buruzko norabideaz ari gara hain zuzen ere. Planteatu diren aurrekontu hauek badute ezaugarri berezirik eta horien artean badago ze inportantzia ematen zaion esate baterako industriari, azpiegiturei, eta enplegua eta lan harremanei besteak beste. Ez da zuzenean aipatzen diran gaiak, baina gai horietan jartzen den diru partidak dagoeneko susmo batzuk badakartza. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, asko aipatzen ari den kontu bat da egingo dan inbertsio nagusiena abiadura handiko trenarena izango dela. Abiadura handiko trena zenbat eta eztabaidatuagoa izan, badirudi, ahalegina handitzera jo dala, ze aurreko urteetan baino are ahalegin presupuestario handiagoa egingo da, 500 milioitik gorako aurrekontua jarriz horretarako. Esan bezala, zalantzazkoa da erabilgarritasuna, ez? Abiadura handiko trenaren beraren erabilgarritasuna behin egin ostean. Bestaldetik baita ere 2019ko konpromiso hori, partida presupuestario hauekin ezingo da bete, hori ere horrela da. Baina bere erabilgarritasunari dagokionez, Madrilera begira gainera osatu da baita ere Burgoseko zatiarekin. Baina, Burgoseko zati hori edonola ere oso luzera begira edo garatu ahal izango da, eta Madrilekiko konexioa ere oso luzera begira ere, gozatu ahal izango da. Esan bezala horrek abiadura handiko trenaren baliagarritasuna bera momentuz zalantzan jartzen du. Eta horrezaz gain baita ere errentagarritasuna ere badakigu kinka larrian daukan proiektu bat dala. Edonola ere, eta beste loturarik ezean, Europarekiko loturarik ezean, erreferentzialtasuna beti bezala Madrilera begira jartzen du, are gehiago tren honek, hau da, lotura lehenaz gain are handiago egiten du Madrilekiko. Beste aldetikan, industriari dagokionez, etxebizitzari dagokionez eta industriari dagokionez, aipatzekoa da etxebizitzaren inguruan 0%ko igoera edo aurreikusten duela etxebizitza politikei dagokienez. Honek esan nahi duena da berriz ere, ez dala politika espezifiko berririk egingo etxebizitzaren inguruan, eta horrek dakarrena da baita ere berriz ekonomia ziur asko eraikuntzara bideratu nahi dala eta eraikuntzarengan konfiantza jartzen dala Espainiaren, zutabe ekonomiko nagusi bezala. Berriz ere eraikiaraziz eta horretarako miran jarriz. Aldi berean gainera ikusten baldin badugu industria eta energiarekiko inbertsioak 9% jaitsiko dirala, horrek argi uzten du egitura ekonomikoarengan eta industriari inportantzia ematearengan ez dirala jarri begiak, baizik eta lehengo A plan horreri begira, B planik artikulatu gabe. Honek ze eragin dauka Euskal Herrian? Besteak beste, ikerketaren planifikazioa Espainiatik egiten danez eta Espainiako Madrileko gobernutik egiten danez, eragina badauka, baina bestaldetik baita ere, gero eta gehiago begiratzen dugu, Espainiako, bilakaera ekonomikoari, eta gurea ere horretara tolesten joan gara azkenengo erreformak direnak izan da. Horrezaz gain gainera ikerketa eta garapenean atzera egiten ari gara, eta Espainian gertatu den ekonomiaren tertziarizazioa edo zerbitzuetara jotzea eta eraikuntzarekiko, menpekotasun hori gauzatu da lan kostuen jaitsieran begira, aktibitate ekonomikoak etekinak ateratzean. Eta horretara bideratu dira gainera, azken erreforma legal guztiak eta aurrekontu honek, finkatzen duen eredua bera ere bai. Horren inguruan, euskal enpresariek batez ere eta botere publikoek, zeharka baldin bada ere, ez baitute ezer egin hori orekatzeko, jo dute gehiago aprobetxatze aukera hori eta kostuen bidez lehiatzera eta ez produktuaren edo teknologiaren bidez lehiatzera. Kasu honetan ere esan behar dugu Espainiak, une honetan aurrekontu hauen bidez markatzen duen ildoa guretzako ez dala inolaz ere egokia. Eta gainera, kaltegarria izateaz aparte orain arteko gure tradizio ekonomikoarengan edo. baita eragin negatiboa izango du.